Kaixo, a ber... Kaixo, bai, orain bai. Bale, entzuten da. Dena ondo. Jetxi bat hemen, volumena. Bai, dena ondo ez? Oso ondo, kaixo, Amaia, kaixo, guztiei. Bentxe gaude, gure zazpigarren zuzeneko emanaldi honetan. Eta aurrekoa, beti bezala, ongi etorriak, eskua garbitu dituzue, bai, posten naiz. Betiko moduan, hasiko gara bidalitako ariketak ikusten. Gaurkoan, lan film bat daukagu, rotoskopia eta maskarekin jolastuz. Besterik gabe, guazen ikustera. Tatxan, atención. Tremendo, Tremendo. Ikusi eta entzun da, problemi gabe. Bueno, hau da, jentsiko diot pixkat volumena, utziko etor bigarren mail batean. Hau da, L'amico de familia, ez? Amaia? Pelikulon, Sorrentinoren pelikula bat, oso gomendagarria. Baino, kasu honetan, protagonista bihurtzen da Frodo, edozin Frodo batean, ez? Eraztuna aurkitzen du, eta, geldituko, hemendik. Enduko diot soinua, beti zalantzan dago, volumenak eta audio nahasketak nola dauden. Hemen gauza asko daude komentatzeko. Alde batetik, eta lan haundiena da hemen gizonaren inguruko lerro guztiak, edo hori ez, kontornoa, egin behar izan duzu, enmaskaratu behar izan duzu, fondo horretatik ateratzeko. Ez dakidana da hori eskuz egin duzun, edo igual beste tresnaz baliatuz, ze aukera asko daude horrelako lana egiteko. Eskuz, puro iduro. Ordun, badakizu ez zergatik esan nuen aurrekoan gehien gorrotatzen dudan lana rotoskopiatzea dela, ez? Ze lana den, ia fotogramaz fotograma, jutea, hori, kontorno hori marrazten. Hemen, de repente, transizioa. Eta argizpi hau, zer egin duzu? After Effectsen bertan marra bat marrastuz eta blur emanez, edo lapurtu duzu beste norbaitetik? Bai, el ojo de Sauron, claro. Ikusten du eraztuna eta bihurtzen da... Frodo esan behar duen, igual da Gollum, ez? Efektu bat, beam efektu hori, ez? Horrelako... marrak edo argizpiak sortzeko. Bai. Guai. Ikusten duzue, ez bakarrik zenbat lana den, baizik eta ze zaila den definizio hori ondo mantentzea
eta saltotxuak ez egotea. Ze hau playan jartzen badugu, hemen ikusten dira, imperfekzio txiki batzuk, taka, nola, agertu eta desagertzen diren fotograma batzutan, hemen buruan nabaritzen da batez ere, hau teknika hau, normalean, pelikuletan, kroma erabiliz egiten dira horrelako efektuak, hau da, fondo kolore lau bat erabiliz, fondoan, horregatik igual making ofetan, edo breakdown, pelikuletako trukoak erakusten dituzten bideo horietan, ikusten dituzue horrelako palio handiak tela berde batzukin, edo panel berde batzukin, edo urdinak, fondoa erresago ezabatzeko. Baina ez baldin badago aukerarik hori egiteko, ez dago besterik, horrela egin behar da. Normalean, produkzio handietan ez dago horrela amaia gonden bezala pertsona bat hor inguruko lerro guztiak marrazten, produkzio handietan, hori ez, eskulana edo mano de obra merkea den lekuetara eramaten dira, eta hor daude 200, ez dakit, Ego Koreatar edo Bangladeshitarrak horrelako lanak egiten. Garai batean, Korean lan asko egiten zen, horrelakoa, eta orain gehien bat Indian eta, hortikan egiten dute horrelako lana. Baina, oraindik hemen ere horrelako, segun eta niri tokatu izan zait, horrelako rotoskopia lanpilo bat egitea, eta nekagarria da, benetan ondo egiteko denbora asko behar da, baina, gero, berrartuko dugu maskaren gai hau, baina, hemen ere, beste era bat egon behar du, el acabado oso txarra da, jolastu dut, kalado eta ampliar, reducir maskarekin, baina buff, super buff, bai. Ikusiko dugu gero, Azten bazait, gogorarazi, ikusi. Hartzen badugu, zubidalitako, azteko, oinarriko, ikusten dut, oinarriko materiala nahiko kalitate kaskarra daukala, ez? Horrek ere egiten du asko, geroz eta kalitate handiagoa eta definizio handiagoa izan, erresago da jakitea nun bukatzen den zati bat, nun bukatzen den figura eta fondoa, ez? Muga hori, exactamente nun dagoen jakitea erresago da, kalitate handiko irudiekin lan egiten ari bazara. Kasu honetan da dena kontra izan duzu. Alde batetik, marra fin hauek egiteko, egia da, zuk hasi zara ja gertutik dagoenean, oso inteligente. Baina adibidez, hasierako zati hau rotoskopiatu behar izan ezkero, marra fin hauek komplikatzen dute bastante lana. Normalean, nik egingo nuke horrelako zerbait, ez? Azkarra egingo dut, horrela prezision dirik gabe. Askotan, maskara bakarra erabili beharrean, igual erresago da, maskara egiteko, esango diot hemen, aurreko tutorialean ikusi genuen bezala none edo maskarak eraginik ez izateko esaten diogu, denbora guztian zehar ikusteko egiten ari garena. Askotan, gomendagarria da maskara bat baino gehiago erabiltzea. Por cierto, ikusi nun zalantzak izan dituzuela, hau ez zela agertzen, none hau agertzen da, maskararen eragina, añadir, sustraer, intersección, eta bar, forma itxiekin bakarrik. Ikusi, nik forma ireki bat uzten badet, hemen ez da agertzen aukera hori. Izten badut berriz, ze zentzua dauka forma itxi baten barruan edo kanpoan dauden gauzeekin interaktuatzen du.
baina forma ireki bat erabilizkero ez daki, programak ez daki nun egin behar duen lan, osea, zein guruan edo ze arean afektatzen duen, ez? Ez dakit ulertu den, baina labur bilduz, importantea da, forma itxiekin jolastea. Zeka, nik usten badet hemen forma ireki bat, programak ez daki alde honetan zerbait egin behar duenik, edo maskaren alde honetan. Isten badugu berriz, programak ja badaki forma itxi baten barruan, edo kanpoan, inbertitzen badugu, lan egin behar duela. Kentzen badiogu, esaten badiogu, ezerrez egiteko, badaukagu. Eta truko nahiko eraginkorra izaten da maskara ezberdinak erabiltzea. Baita ere puntu gehiago izango dituzu, eta horrek suposatzen du mugitzean, animazioa egitean, lan gehiago hartuko duzula. Baina horrela saiesten duzu, de repente igual hori ez, horrelako erpin bat falta zaizula konturatzen zara, zen mugimenduarekin beste angulo bat sortu da, adibidez, ez? Eta de repente sartu behar duzu, edo soberan daukazu, igual de repente marra, momentu batean angulo bat egiteko erabili behar izan dituzu hiru puntu, eta orain puntu bakarra ari zea erabiltzen. Guzti hori errasteko edo prezisio gehiago lortzeko, maskara ezberdinekin jolastuz lortu dezakezu. Eta horrela, egingo genuke, hemen, segun eta mugimendua nolakoa den, eta hori, 3-4 edo maskara gehiago. Hemen ez dugu behar, ze hau ja mugitu geha posizioaz. Beste gauz oso importantea, eta askotan gertatzen dena, gogoratu beti, keyframe, hemen, maskaren forma, hemen esaten duen ikur honetan, keyframe bat sartzea. Hori oso importantea da, ze bestela joango zea fotograma mugimendua egiten, baino lehenengo keyframea ez baldin baduzu sartu, ez du ezer egingo. Neri gertatu zaidan bezala. Juten naiz lehenengo fotogramara, eta hemen jartzen dut maskara nahi dudan lekuan. Aurreratzen naiz eta mugitzen dut, baina ikusten duzue, hemen ez dagoela ezer egiten. Ez ditu keyframeak sartzen. Orduan, importantea da, lehenengoa behintzat sartzea, markatu, hori ez, ja mugitzen dugun bakoitzean, automatikoki hurrengo keyframeak sortuko dizkigulako. Eta txorakiri bat dirudi, baino askotan gertatzen da. Eta egon zea 5 ordu maskaratxo bat mugitzen, eta de repente konturatzen zera, ostras, ez dut keyframeik sartu, eta egin duzun lan guztia pikutara. Hori trukito bat zan. Gero, erresteko, edo, segun eta ze forma dien, kanduko ditut hemen maskarak, badago aukera hemen Roto Bezier egiten du formen Bezier kurba horiek simplifikatzen ditu, tiradoreak desagertzen dira. Ikusten duzu nola bestera batera konportatzen dira. Horrela egin ezkero, printzipioz simplifikatzen du eta askartzen du maskaren erabilera edo maskaren sortze prozesu hau. Hemen daukazu, honek ja behartzen zaitu gutxi gorabehera behar duzun lekuan maskara sortzea, eta beti borobiltzen du pixka bat hori ez, erpinak dauden lekuak, ez ditu angulo zorrotzak egiten, eta
horrek pixka bat esan gerezaken organikotasuna ematen diedala maskarei. Nik ez, baino egia esan, aitortu behar dut, nik ez dudala horrelako roto bezier aukera hau asko erabiltzen. Beste erabilgarria izan daiteke beste truko bat, adibidez, hemen sortzen dien espazio negatiboak edo forma hutsak, ba, beste maskara bat sortuz, eta esaten badiogu gehitu beharrean kendu nahi dugula, sortzen digu forma, zuluak, forma nagusiaren barruan zuluak sortzen dizkigu. Ba hori. Bueltatuz eredura, gero, ez nekien elfikoan idazte badakizu? Zer gertatzen da intersexatzen duten maskaren artean? Batea jartzen baduzu bat eta bestean subtract, bale, oso galdera ona. Beti oso importantea da maskaren ordena. Beti azpian edo behan dagoen maskarak eragiten dio goian dagoenari. Hau da, hemen añadir edo atz baldin badaukat eta hemen sustraer, ba beti lortuko dugu zulo bat egitea. Baina gero hemen ikusi duzen bezala aukera askoz gehiago daude. Adibidez, bakarrik irudia erakustea bakarrik intersekzioak daudenean. Baino beti hori, alderantziz egin ezkero, esaten badiogu sustraer eta maskara honetan añadir, ba justu kontrako efektua lortuko genuke. Bai, ulertzen da, gutxi gora bera? Ba hori da, pixka bat intersekzioen edo maskara bat eta bestearen gainean baldin badaude edo ze gertatzen da, ba bi maskarak elkarrekin interaktuatzen dutenean, ez? Hori, gero oso ondo gelditu zaizu, hemen, rotoskopiak edo maskarak egiterako orduan oso garrantzitsua da plano mota erabakitzea. Ze adibidez, hemen itsasoa izan beharrean eukiko bagenu mendikate bat, askoz lan gehiago egin beharko genuke, eta kamarak mugitzen den bezala mugituko balitz, egin beharko genuke rotoskopia lan hori mendiaren forma guztiaren zehar, edo kontorno horren edo silueta guztia berregin beharko genuke mugitzen den bitartean. Hemen ikusten dut geruzekin jolastu duzula, hemen jarri duzu arroka hau aurretik, oso ondo, eta rotoskopiatu behar izan duzu. Ze hemen ere mugitzen da kamera. Hemen ze gertatu zaizu, elfiko letren kapa hori egon beharko litzateke arrokaren atzean, ez? Testu honen jarraipena baldin bada, fotograma gutxi dira, baino, zerbait esateagatik. Eta hori, oso ondo, nola ezin zenula? Bai, azkenean hemen daukazu rekorte bat. Rekorte hau kapa bat izan daiteke. Kapa hau bestearen gainean jartzen baduzu, testua eta estaliko luke, ez? Ezin zenuen testua atzean jarri. Harria fondoarena da, baino behin enmaskaratuta daukazunean, beste kapa bat egin dezakezu. Bakarrik maskara honekin, eta izango zenuke rekorte hau nahi duzun geruzen mailan. Zain kapa hau goiko, ulertuta, ez? Goiko geruzan jarri ezkero,
Zer gertatuko litzaizuke, seguramente fondo honetan maskara pilo bat edukiko zenitula. Ordun egin beharko zenuke da, duplikatu, ezabatu beharrez dituzun kapa guztiak, eta bakarrik arroka hau inguratzen duen maskara mantendu. Eta goiko partean jarri, eta izango zenuke lehenengo planoan geruza hau. Vale, honekin jarraituko dugu. Eta hori, esaten nuena, ez? Oso ondo aukeratuta kamararen mugimendua fondoarekin batera dijoa, ez du importa abiadurak ezberdinak izatea, ez du importa, zeka hau fondoan dagoenez, oso urrun, abiadura motelago, naiz eta abiadura motelago izan, nahiko ondo integratuta gelditzen da. Eta gero, suposatzen dut sartu behar izan dituzula hor keyframe asko integratzeko ere kamararen gora berak, ez? Baina ondo, oso ondo. Sinesgarria gutxora, hemen ere igual, ez dakit, zan behar nizun, ja sartu diozu blur pixka bat hemen, ez? Kalado edo feather hori hobeto integratzeko. Vale, oso ondo. Eta momentutxo bat, uste dut, ia zuzenean jaso dugula beste ariketa bat. Azken minutuan. Ez dut ikusi, Niretzat ere primizia absoluta. Deskargatuko dut. Eta ariketa. Guazen ariketa hau ikustera. Hau da, horreko, bale, momentutxo bat, soinua jarriko dut. Jarrita zegoen. Vale. Nola gustatzen zaizkizun horrelako gauzak. Ez da lehenengo aldia, ja horrelakorik eginak zeneuzkan. Bale, ikusten dut, ja, partikulen asuntua, erabili duzula, hemen partikulak, gero beste, uste dut, hauek igual, gure bideoko, hauek zuk sartu dituzu. Transizioa oso ondo, sinesgarria, eta hemen ja sartu dituzu beste motatako partikulak, programarekin batera atozenak, particle playground edo horrelako zerbait. Nahiko filtro potentea da, ez dugu orain ikusiko, baino begiradatxo bat botatzen jendeari da parre egiten. Petatxoa fondoan bi hobbit zeuden aurrean, Frodoren gure lagunaren aurrean. Bale, petatxo oso ondo gelditu zaizu. Hori, partikulak, egin dituzu, eta ja bastante da. Hau ez genuen azkenean ikusi gure putorial esan dut, barkatu Donostia Kultura. Baina nahiko putoriala izan zen aurrekoa. Drogak utzikin. Guai, oso ondo. Hemen dago, adibidez, hemen akats oso ohikoa mosten zaizula. Daukazu konposaketa bat mugimenduan jarri duzuna, baina hemen mozketa puntua ikusten da. Nola era bortitzean partikula bukatzen dien.
hau oso konponbide erresa dauka. Haunditu zabaldu dezakezu kotxea eta partikula dauden konposaketa lehioa, eta horrela ja partikulak desagertu arte egongo lirateke. Eta bestela, bueno, pues maravilloso, una obra de pop art, guai, pues baukazu ja meme bat, berrogi aldia eduki duzu, bai. Sartu duzu, iruditu zait, planeta hauen artean, iruditu zau, hau azalore bat zala edo brokoli bat edo horrelako zerbait, ja iruditu zitzaidan, tremendo. Bueno, hori komentatuko dut, besterik gabe, beste gainontzekoa, zer nahi duzu esatea, oso ondo, mugimendua esplosioarekin, estanda egiten duenean, bat dator, oso ondo integratuta, gutxi gora bera, eta hori, hartutako rekortea edo irudia, pelikula honetatik datorrenez, eta txikia denez, handitzen dugunean, ikusten duzuen nola pixelatzen duen. Ez daigu importa, ze kodigo horretan hitz egiten dute pieza hauek, horretarako daude, el malismo bien, edo. Bueno, arrakasta handia esan duzukin, temazo, me encanta, drogak, denetarik daukagu. Bikain. Jarraituko dugu, maskaren asuntuarekin, gaur gauza askotaz hitzein nahi nun, eta ja, ordu erdi pasa zaigu. Honekin jarraituko dugu. Maskaren rotoskopia eta horrelako gauzekin. Hau jakenduko dugu. Eredu bezala, hartu nun Star Warsen trailerra, a ver. Trailer osoa hartu nuen, begiratzeko, hori, nahi genuen pixka bat aztertu edo ikusi nola funtzionatzen duen rotobrush edo rotoskopia lan izugarri hau errasteko tresna famatu hori, ez? Eta, baita pixka bat azpimarratzeko planoa aukeratzean ze tresna erabili behar dugun erabaki hori ze garrantzia daukan. Ikusi dugu ere akatsak, gaizki edo ezin dugun erabili, funtzionatzen ez duten planoak ikusiko ditugu ere. Rotobrush tresna horrek funtzionatzen du, gu funtzionatzen dugun bezala, gutxi gara bera. Detektatzen du kolore eta luma edo brilloaren aldaketak ertzak non dauden asmatzeko. Guk begi biztarekin egiten duguna, programak parametro matematikoak erabiliz egiten du. Baina adibidez, hau guk eskuz egiteko arazoak izango genuke silueta edo kontorno hau ondo jarraitzeko, ze momentuetan difuminatzen da, eta mugak non dauden jakitea oso zaila da, eta automatikoki ere gaizki egingo luke. Orduan, begiratzen pixka bat trailer hau, horrela, gainetik, ikusi nun, ostras, plano hau oso ondo dago. Ze kontornoak oso definituta daude, lehenengo planoa enfokatuta dago eta fondoa ez, horrek laguntzen digu, ze hemen ez daude interferentziak sortzen dizkigun elementuak, eta hori, eta kontornoak oso definituak daude, hilea ere nahiko ez daude horrelako hiletxo solte asko, rotoskopiatzeko edo maskararen jarraipena egiteko arazoak sortu ditzazkena, eta hemen marrak oso markatuta daude. Orduan, nola egin dezakegu rotobrush erabiliz
horrelako, zerotik hasiko naiz. Orduan, sortzeko, ez dakit hau ikusi gun ustut, badietz, ez? Arrastratzen badugu klip bat zuzenean leku honetan, sekuentzia berri bat sortzeko botoi honetan, komposizio berri bat sortzeko botoi honetan, besterik gabe sakatzen badugu sortzen digu konposaketa bat, irekitzen digu betiko interfaz hau, gauza bera, egin daiteke hemen eskubiko botoiakin sakatuz, new composition aukeratzen. Baina arrastratzen badugu, egiten diguna, da automatikoki arrastratzen dugun mediaren parametro guztiak automatikoki hartzen ditu. Tamaina, fotogramak segunduko, aspect ratio, dena. Orduan, arazoak ez izateko askotan erresago da onera arrastratzea kliparen parametroak zeintzuk diren begiratzen egon ordez, ez? Eta komposizioan sartzen. Orduan, arrastratzen dugu, komposizio berri honetara, askatzen dugu, eta daukagu klip osoa bere parametroekin. Iraupena ere ulertzen du eta sartzen du. Orduan, hartuko dugu nahi dugun planoa, moztuko dugu, nahi dugun lekuan, eramango dugu hasierara, eta aterako gara planoa aldatzean, hemen. Bueno, pues ja, hemen gaude, ikusteko zenbait erauten duen, segundu bat, 22 frame, hau hemen agertzen da, info leio horretan. Vale, guai. Orduan, aukeratzen dugu hemen goian dagoen Roto Brush tool. Lantzen hasteko sartu behar gea median, hau da, ez komposizioan, baizik eta paint edo klonatzeko ere gauza bera egin behar da beti. Bi aldiz sakatuz, ja media barruan gaude. Eta hemen, kontrol teklarekin, handitu eta txikitu dezakegu pintzelaren tamaina, eta berdea normalean forma da, eta gorriz dagona, alt tekla sakatuz, hor kentzeko ikurra agertzen zaigu, gorria dena background edo fondua da. Hasiko gea, egingo dugu pixka bat, relleno hau egiten, ez du zergatikan oso era precisoan egin behar, ze programak nahiko ondo ulertzen du. Ikusi, sartu dit marra beltza ere, seguramente sartu dudalako pixka bat muturra leku beltzarretan. Interesatzen ezaigunez, egin dezakegu, alt sakatuz, negatiboa dela esanez, kentzen dugu. Eta automatikoki sortu dugu horrelako kontorno bat. Jazta? Orain, aurrera joaten gea, fotograma bat, eta ikusten zuen nola automatikoki ari da kontorno horren jarraipena egiten. Ikusten badugu desfasatzen dela pixka bat, hemen bezala, modifikatu dezakegu fotograma honetan hau, eta honetan ere, batzutan gaur beltza, lehen esan dizuedana ez, beltza denez, nahazten da, ez daki forma beltz hau, nun bukatzen den, eta marrak nun hasten diren. Hala ere, kasu honetan, ez da asko inporta banda beltz hauek portaera, ze gero estali ditzazkegu solido batekin, así que, bueno, hori gutxienekoa da. Baina ikusten duzu ez, nola pixkanaka joaten den kalkulatzen, hemen ja eskua desagertzen denean, konpondu behar da pizkatxo bat, batzutan, ari da pizka tronatzen, hori da, bueno, hemen, ez dakit zergatik ari da emaitza, ematen, normalean,
ez du egiten. Bai, badakit. Rotobrush zoom egin nahi izan dut, eta Rotobrush tresna bai, konturatu naiz zuloarena. Rotobrush tresna askatzen dudanean emaitza ematen dit. Baina orain, berriro sakatzen badu Rotobrush tresnan, berreskuratzen dugu geneukana. Hemen pixkat hemen pixkat hemen. Usten duzu, eskuz egitea, baina askoz azkarrago dela, ez? Automatikoki egiten du. Baina, hori, esaten nizuena, planoa oso egokia izan behar da Rotobrush sistema honek ondo egiteko. Eta, bueno, jun gaitezke fotograma, baina fotograma askoetan ez dugu ezer egin behar. Berak ja badaki egin behar duen guztia. Hemen, txulotxo hau esaten zenuena. Gauza bera, esaten diogu hemen, kontorno hau egiteko, eta ja. Eta gero, ja, ikusten duzuen nola, hemen esan behar diogu, zuloa desagertu dela. Bueno, jungo gea, hemen ja galdu da. Horrela, joan behar dugu, poliki. Esan, hemen beste pixka bat, eta hemen beste pixka bat. Ikusten duzu, askoz erresago da horrela egitea, askoz askarrago da horrela egitea, beste erara egitea baino. Kostatzen zaio, pixka bat, hor kalkulu asko egin behar ditu. Bueno, ari gira, poliki, aurreraka. Eta ia hemen ez dugu ezer ikutu behar. Ikusten. Badaukagu, hemen gauza raro bat egin du. Ikusten. Baina, alderantziz. Gorria, da fondoa. Ya está. Hemen belarria ere joan egin zaigu pixka bat. Ikusten duzu, eta behin gauza txiki bat konpontzen duzunean, berak ulertzen du hurrengo fotogrametan moldaketa txiki horiek egin behar ditula. Bale. Orduan, aterako geha mendik. Eta, badaukagu fondo transparente esango diot, isitzeko. Daukagu fondo transparente horren gainean, gure laguntxoa. Eta orain ordezkatu dezakegu fondo hori beste edozein fondo batengatik. Hau ja daukagu. Eta hau da ezagutzen duzu, ez? Fondo hau zer den. Ez dago oso integratuta, irudi honen, plano honen kolorea, pixka bat, berde urdinskara juten zaigu, baina fondoari ematen badiogu kolore zuzenketa bat eta desenfoke txiki bat, ja askoz integratuagoa dago. Fondoa egiteko, fondoa lantzeko edo integratzeko egin dudana hausi izan da. Balantze kolor eta parametro hauekin jolastu eta gero desenfoke pixka bat sartu diot. Eta horrela nahiko integratuta dago. Gero planoak ere goraka, kamera beheraka mugimendu bat zeukan, hor sartu du jogu bi keyframe hauek erabiliz. Eta listo. Zer dutzen zaizue, Rotobrush hori. Maravilloso, ez? Maravilloso, funtzionatzen duenean, primeran funtzionatzen du. Aurrekoan ikusi genuen bezala
zer izan zen? Content aware aukera hori, ez? Batzutan, ba, batzutan funtzionatzen du eta funtzionatzen duenean oso ondo funtzionatzen du, baina beste batzutan ez. Orain frakaso baten eredua jarriko dizuet, saiatu nintzalako, kendu dut. Bale, saiatu nintzalako, berriro egingo dut zerotik. Ikusteko plano batzutan, hau beste trailer bat da, eta iruditzen zitzaidan oso polita Jokerren irudia iskailera hauetatik ateratzea eta jartzea, jo que sé, el paseo de los curas, ez? Urguleko adibidez. Baina ematen du baiez, kontorno hauek oso definitutak daudela, baina egia da iluntasun honek eta fondoaren iluntasunak ez dula batere laguntzen. Orduan, imaginatu, edo kasu honetan ere, koloreengatik izango da, gero txotxolokeri hauek, perlitak eta horrelako gauzak, ez dute batere laguntzen. Baina hau rotoskopiatzeko beharko genuke eskuz. Amaiak egin duen bezala, eskuz egindako maskaren jarraipena. Ariketa polita izan daiteke, eta hori lortzen baduzue, meme automatiko bat daukazue. Osea, bideo viral bat instantaneo. Jolastuz fondo, ariketa, datorren egunerako ariketa bezala proposatzen dizuet. Denbora daukazue sufritzeko rotoskopiak egiten. Baina, ikusiko dugu. Hasiko gea perlita hori desagertzen den momentuan, hemen adibidez, mosketak, hau ja ipatu dut, baina beti gomendagarria da errepikatzea, argitasun gehiago sartzen badiozu. Galdera ona, zer gertatzen da? Bai marrasteko orduan, bai rotobrus erabiltzeko orduan, bai klonatzeko tanpoia edo tresna erabiltzeko orduan, landu behar duzu irudiaren barruan, lan ikusi dugun bezala, ez? Bi aldiz klikatuz. Irudiaren barruan zaudenean, beti jatorrizko iturria hartzen du. Orduan, efektua sartzen badiot, hemen konposaketan ikusiko nuke. Adibidez, guazen, zuk esaten duzuna, guazen kontrastatzera gehiago irudia. Ez, sartzen badiogu hemen levels, eta horrela kontraste handiagoa daukagu. Hau erresago izango litzateke kontornoak hori ez, jarraitzeko. Baina barruan sartzen bagara, jatorrizko materialarekin ari gara lantzen. Beste aukera bat izango litzateke hau exportatu, berriro importatu eta horren gainean landu. Eta gero, irudi horren gainean landu ditugun efektuak aprobetxatzea, baina pantailaren azpian dagoen katxarrito hau, da, komentatu genuen bezala, da bakarrik aurreikuspenak egiteko. Honek egitan ez dio irudiari afektatzen. Naiz eta horrela dena erreta izan, orain esportatzeari esportatzeko esaten badiot, esportatuko dit benetazko, materiala den bezala. Hau da laguntzeko eskuz lantzen ari zaren bitartean, adibidez, maskara eskuz egiten ari bazara, bai laguntzen dula batzutan materiala argitzea edo iluntzea. Baina ez du eraginik egiten bideoan bertan, baizik eta ikusteko bakarri da. Rotoskopiari laguntzeko eskuz egiten badugu, bai, baina automatikoki egiteko ez. Automatikoki egiteko, rotobrush erabiltzen,
aukera, buruetzen zaidan aukera bakarra izango litzateke hori, exportatzea, berriro importatu kontraste gehiagorekin, hor gainean lantzea, eta gero, igual, ikusiko genuke, bueno, edo parametroak kopiatu landutako, edo kontrastatutako bideo horretatik eta pegatu bestean, edo igual gero ikusiko dugu, bueno, beste sistema batzu daude, material baten gainean egindako lana, beste kapa batean eragina izateko. Baina ikusiko gu. Bueno, aldio, que igual ari naiz guzti hau esaten, eta de repente egiten dit dena primeran horrela, besterik gabe. Orduan, guazen, ondituko dut pixka bat, eta guazen Rotobrush honekin. Nik ez dut lortzen mozketarena egitea, lo del kortxete, teklatu arderaz daukat, bilatu dut interneten, eta abar, baino ez dut asmatzen. Nik gazteleraz ez dakit nolakoa den, baino beti egin dezakezuna da hemen instalatu ingelesezko teklatua. Nik beti biak dauzkat. Edo gazteleraz, edo inglesez. Eta beharko zenukete teklatua, sistemaren teklatua inglesez, hau Windows bertatik egin daiteke, edo begiratu edo zin tutorial piloa daude. Teklatua inglesez eta programa inglesez ere. Programa ingelesatu daiteke artxibito bat aldatuz, uste dut nahiko erresa dela, eta baina hori beste nahi badezue, eskatzen baduzue egingo dugu hori egiteko tutorial bat, nik buruz orain ez dakit, baina ez da oso komplikatua, eta horrelako tutorialak piloa daude. Baina bai, nik hori, inglesez diak hortxetek, gazteleraz, antzeko zerbait da, bueno, kasu honetan, inglesez daukat. Orain, gazteleraz ez dit egiten. Bueno, interesatzen bazaizue, egin dezakegu, ez orain, baina hurrengo tutorial bat, ez dakit, teknikoagoa edo hackeando After Effects. Bueno, momentuz honekin jarraituko dugu. Orduan, hementxe daukagu gure Joker. Egiten dugu, barneko forma jarraituz, eta ikusten duzu nola ez du lertzen, nun bukatzen den forma eta nun hasten den fondo. Eta naiz eta horrela zuzentze saiakera bat egin, ikusiko duzuen nola segituan ja hasten da hartzen hemen ez du oso ondo egiten. Azkenean egin beharko genuke fotogramaz fotograma, ikusten, eta gainera arazoekin. Hor, liatzen da. Iluntasunagatik. Kontraste gutxi dagoelako izkailerak eta pertsonaren artean. Eta ezin da. Ezin da automatikoki egin. Gero parametro asko daude. Rotobrush nik ez dut asko sakondu, esaten dizuedan bezala, ez dudala tresna hau asko erabiltzen, baino badaude afinatzeko eta inaki esaten du bezala, finetune egiteko tresnak. Hemen desenfokea noski funtzionatzen du beti, simulatzeko akats txikiak, baina karo, ja, jatorrizko materiala ez baldin bada oso ona, honekin ez dugu konpontzen.
Eta gero onditzeko, txikitzeko kontornoa. Honek konpondu ditzazkegu akats txikiak, dia hori ez, finetune egiteko, baino horretarako behintzat lehenengo urratsa hau dagoen baino hobeto egon behar da. Autosave, bueno, grabatuta daukadalako. Baina, bueno, hau da, frakaso baten historia. Egin dezakeguna, ez dakit orain denbora daukagun, da probatu. Hau oso laburra da, así que igual balio zaigu. Kimek proposatu diguna. Ze gertatuko litzateke esportatzen badugu kontrastatuta? Osea, ematen diogu, ikusi dugun lehen erabili dugun levels filtroarekin hemen itzalita daukat, baina sartu dezaket, esango dio horrela ez dugu hemen esportatzeko aukerekin sartuko, baina egingo dut export azkar bat bakarrik ikusteko, a ber hori kontraste pixka bat gehiagorekin egin ahal duenik edo ezenik ere, ja kuriositatea daukat. Baina ez baldin badu egiten, ja gainera ja denbora gutxi falta zaigu gaurko saioa bukatzeko, ez dugu gehiegi sartuko. Hau idealena izango litzateke konpresorik gabe exportatzea. Bideo tutorialak, ikasgaiak, ari naiz guazen venga, exportatuko dugu. H264 erabiliz, konpresio gehiago sartuko diot, baina bueno, a ber, ez da ere gure bizitzako lana. Ari da esportatzen efektuarekin. Ikusten duzu hemen miniatura? Claro, ez diogu efektua kendu. Orduan ez dugu hau nahi. Nahi duguna da rotobrush efektua hau kendu. Guztiz kenduko dut, borratuko dut. Eta orain bai, exportatu. Borratuko dugu, aurrekoa. Eta orain bai, esango diogu hor grabatzeko. Eta ja ikusten duzu asko azkarrago egiten dula, ez dulako kalkulatu behar rotobrush efektu horren kalkulo guztiak, nahiko astunak direla. Orain importatzen dugu, arrastratuko dugu zuzenean, hemen daukagula. Venga, horrela. Sartuko dugu hemen. Egingo dugu ez, egingo dugu honen gainean. Hementxe. Orain ikusiko duzu zergatik. Hau kenduko dugu. Eta ber, guazen ikustera, aber argitasun honekin rotobrush hobeto egiten dugun. Nik ez nago hain ziur, baino ze karo, argitzean irudi guztia fondoa ere argitzen zaigu, baina egia da orain kontrastea handiagoa dela. Bueno, hemen sartu da pixka bat, a ber, hau konponduz, eta hau konponduz. Bueno, pixka bat hobeto egiten du, Problema dira, izkailera hauek daukaten puntutxo ilunak,
baino asko hobeto egiten du, bai. Gero, hemen zuzenketa asko egin beharko lirateke, baina, bai. Hemen hankak elkartzen zaizkio, eta hemen, bueno. Baino, horrela igual egin daiteke, Eta gero, ja, azkenengo 5 minutu hauetan erakutsiko dizuet gauza oso interesgarri bat. Horretarako, bueno, bukatuko dugu, moztu diotanka. Claro, eskiben iaia iguala da. Ez kolore hori nahazten da iskaileraren kolore horrekin. Bueno, utziko diogu, horrela, aber zer egiten duen. Bueno, konpondu, hau hobetu daiteke, joaten bagara poliki hau garbitzen, bazkenean lortuko genuke zerbait presentable. Baina hori, iaia fotograma landu beharreko zerbait da. Gauza bat konpontzen duzunean apurtzen zaizu beste bat, eta, bueno, automatismo hauek daukatena. Nola, keyframe gabe, nola daki nondik nora egin behar duen rotoskopia. Eske kontzeptu hau ezberdina da. Lotuago dago Paint edo klonatze tresnarekin keyframeen kontzeptuarekin baino. Honek egiten duna da pintzeladak detektatu, eta guzti hauek dira. Orain arte egin ditugun pintzelada guztiak margotzen dugun bakoitzean hemen sortzen du. Bai background, bai foreground, berak badaki, automatikoki esaten dugu zer margotu dugun. Hau da, alt tekla sakatuta mantenduz backgrounda eta berdea dagona foreground. Eta hori ulertzen du fotograma bakoitzean sartzen dugun pintzelada. Bai gehitzeko edo kentzeko. Eta berak automatikoki jarraitzen du hurrengo pintzelada eman arte. Saiatzen da, baina kasu honetan adibidez, ez daki hemen zer egin behar duen, pintzeladari sartu ez dugulako. Orduan, hemen sortu dugu beste marra bat, eta hor dago. Los triangulitos que salen debajo del timeline del panel de capa. Los triangulitos que salen... esto, ¿no? Pues, hauek. Triangulutxo hauek esaten duzu, Iñaki. Estos triangulitos, esos triangulitos, hori da, pues eso. No son keyframes, baina badira, hori, margotzen dugun informazioa hor dago. Hemen pintzela txikiagoa egin beharko genuke, eta ni baino pultxo hobeagoa ere. Bueno, eta horrela. Orain, ja bukatzeko azkar. Orduan, onaino. Egin dugu, pixka bat, ez dago oso fina, gero, komentatu dugun bezala, hemen, desenfokea sartu ezkero, ikusten duzue, ertz, iskailera tuta dauden ertz horiek, feather desenfoke honekin, pixka bat lehuntzen dugu, kontrastea, ere jeitxe dezakegu egiteko tal, hau da flikeo hori ertzetako parpadeo edo hori kentzeko, edo lehuntzeko, eta hokin konpundu daiteke pixkat. Hauxe daukagu. Esan bezala, denborarekin gehiago landu daiteke gehiago. Baino, ze gertatzen zaigu? Ez zaigula interesatzen,
hain kontrastatuta izatea. Osea, orain landu dugu, lehen esportatu dugu materiala. Gu nahi dugu, hau, jatorrizko materiala. Baina orduan Rotopus aplikatzen zaio track guztiari. Ez dut galdera ulertzen nola track guztiari. Izango diguzu, Amaia. Ni jarraituko eta honekin. Orain nahi nuena zan ez diot keyframe sartu denboran. Ez, esaten duzu marrak ez daudela denboran. Ez, osea, guk margotutako marrak. Ez, funtzionamendua ez da horrela. Gu hemen strokes edo pintzelkadak baitugu hemen. Berak pintzelkadak ez dauden lekuetan asmatzen du, interpolatzen du behar dituen datuak. Adibidez, ikusi, bi hauen artean ez ditugu, osea, bi fotograma hauen artean, pues ez dakitzen bait iraungo du, baina hemen 3, 4, 5, 6 fotogrametan ez ditugu pintzelkadak sartu, baino programak saiatzen da jarraipena egiten datu hauekin eta datu hauekin egiten du aldu noberen hemendik onerako interpolazioa. Hemendik aurrera zer egiten duen? Orain arte daukan informazioarekin interpolatzen du, baina horregatik aurrerago ez baldin badauka informazioa baliatzen dela. Ulertzen? Ez dakit esplikatu nahi zen. Ez dia keyframeak, dia pintzelkadak. Honek funtzionatzen du zaude oso konbentzituta, baino ez dakit zalantza, osea, nik barnetik ez dakit ze kalkuluak egiten dituen, baino erabiltzeko edo maneiatzeko orduan hau da, printzipioa hau da. Bueno, bukatzeko orduan geneukan hau transparente eta daukagu hau ezer gabe. Ez daukago, kenduko diogu hemen levels kenduta ditugu filtroak FX bote honetan sakatu dugulako, baina bueno, daukan filtroa ez da interesatzen, levels, kenduko dugu, beko geruzan gaude, kentzen dugu ja efektuen panela, eta pizten badut goiko kapa, daukat gure joker argitsuegia. Orduan, nola erabili dezakegu kapa honek daukan transparentzia, osea, orain arte landu duguna, interesatzen zaigun beko kapa honetan. Horretarako, egin beharko genukena da. Eta ojo, hemen, batzutan hau ez duzu ikusiko, edo ez daizu agertuko, hemengo botoitxo txiki hauetan, ez dakit hor ikusten den, hemen 3 botoitxo, beko ezkerraldean 3 botoitxo daude. Batzutan, sakatutak ez baldin badauzkagu, laburtzen zaigu hemengo informazio panela. Sakatuta baditugu, agertzen zaizkigu aukera gehiago. Osea, ikusten ez baduzue, horregatik izan daiteke. Eta hemen esan dezakegu, 4 aukera ditugu. Honek esan nahi du. Sin mate, osea, honek ez du ezer egiten. Lehenengo aukera da, hartzeko goiko kapan dagoen transparentzia datuak eta
transparentea dena, transparentea izatea gure kapan, urrengoa da alderantziz egitea, transparentea dena, gardena dena goiko kapan, gure kapan opakoa izatea. Eta hemen gauza bera, baino argitasunarekin. Hau ere batzutan oso erabilgarria izan daiteke kromak eta rekorteak egiteko. Igual, damagun goiko partean dagola, goiko izkaileratako goiko partean, fondoa oso argia da, eta bera oso iluna. Esan diezaiokegu argia dena transparentea izateko. Edo alderantziz. Edo argia dena opakoa izateko. Hora interesatzen zaiguna da mantentzea, rekuperatzea goiko geruzaren transparentzia gure beko geruzan. Horrela, aprobetsatzen dugu rotoskopiatu duguna, baino ahazten gea goiko geruzak daukan kontraste eta argitasunaz. Pan! Eta automatikoki egiten du. Ulertu da? Ez dakit oso ondo esplikatu nahi zenik. Eta hemen ikusi, hemen beste ikurra bat agertzen da, esateko bi kapa hauen artean erlazio bat dagola. Honek esan nahi du, hau alfa kapa bezala erabiltzen dula, eta bekoa hartzen ari dela goiko kaparen transparentzia. Bai, hori beste aukera bat izango litzateke. Kasu honetan, berdin-berdina denez mugimendua, nik uste dut, kopiatzen badugu rotobrush hau eta egin dut kopia bat, kopia bat egitean bi kapa hauek lotuta daudenez, bi kapa gorago botatzen du. Bestela, goian, justo honen gainean dagoen lekuan egingo luke kopia, baino nola kapa honek hartzen du goian daukan kaparen informazioa duplikatzean botatzen du goraino. Itzaltzen du dena, hemen daukago jatorrizko materiala, eta egiten badut paste, orain, edo itxatxe egiten badet, kapa honetatik hartutako rotoskopiaren baloreak, tronatzen da. Rotoskopiaren informazioa asko da. Egin du, hemen daukagu rotoskopia. Strokes ez ditugu aurkitzen. Zergatik? Hor egon behar dira nonbait, baino, borratu berriz ere, hasieratik kopiatu dut, ez? Gauza bat egingo dugu. Trackmate hori oso guai da, bai. Erabilera asko ditu. Esango diot, kopiatzeko stroke guztiak, maiuskula tekla sakatuz egiten duzu aukeraketa multiple bat, eta orain hemen pegatuko dut. Badaude, ze kurioso, badaude, baino ematen du beste leku batean pegatu ditula. Ez dakit, Horregatik, nire instintiboki bururatu zait alfarena erabiltzea. Kopiatzea hainbeste datuak dituzten efektuak sortu ditzazke problemak. Hau konponduko genuke, seguramente beste leku batean pegatzen du, atzerago, igual konposaketaren kanpoan daude stroke horiek, eta gauza izango izateke bere lekuan ipintzea. Baina kasu honetan, hain beste lana eskatzen dituzten filtroak, nahi dugun emaitzan baldin badaukagu, hobe da ezerrez ikutzea, eta daukagun emaitza aprobetsatzea. Eta tresna honekin, primeran dabil, zergatik ari gara alderantziz ikusten, piztuta daukagulako goiko kapa eta bekoa ez. Hemen daukagu. Eta, a ver, no se sabe cuándo parar.
track, nola, ezin duzu Rotolusa copy-pastatu, bai. Track Mateori oso erabilgarria, bai. Igual el problema es que los tracks miden diferente. Filtroek normalean hartzen dute beti zu zauden lekutik aurrera. Zan nahi dut. Esan nahi dut. A ber, hau hemen hasten da. Ez da hori problema, Misterio, nik ez dakit. Baina horregatik esaten dizuet, nik ez nukela teknika hori erabiliko. Ja, ondo daukagunez hau, eta Paint, klonatzeko tanpoi eta horrelako pintzelkadekin lan egiten duten filtroak edo efektuak, hobe da gehiegi ez ibiltzea lekuz mugitzen, stroke beraiek editableak dira, osea, nik pintzelka dau zabaldu ezaket eta animazio edo bideo osoan zehar mantendu edo moztu edo duplikatu, osea, hau guztiz editablea da, baina hain komplexua denez eta gainera kalkuluak eta prozesuak hain astunak direnez, nik ez dut asko gomendatzen, edo oso argi daukazu zer egin nahi duzun eta hemen egin duzun marrazketa komplexua kopiatu nahi duzula, baina berdin aurrerago eta orduan, pues, bai, komeni zaizu duplikatzea eta hemen jartzea, bueno, pues, horrelako zerbaiterako oso berezia eta oso konkretua, bai, baina bestela ez nuke saltxeatuko asko. Hau dago pentsatuta, hori, marrasteko, eta helburua hori lortzeko, eta behin daukagunean, pues, maravilla, pues, ja, erabiltzen dugu, lortu dugun transparentzia hori, beste dozein kapan erabili dezakegunez, pues, hementxe daukagu. Gure Joker, Jack Nicholson izan zelako, torri zait burura. Galderaren bat, edo usten dugu, bueno, bihar jakin dezazuela daukagula labur metrai baten emanaldia, Otxoko, gure laguna eta irakaslea den Ander Iriarterekin. Eta ja, datorren aste artean, beste tutorial bat. Eta esterik gabe, bukatu dugu. Eskerrik asko, gure artean izateagatik, eta hurrengora arte, Larrotxaners! Agur!